bagara. Osakidetza honena da epen arratsak egiten. Bideo honetan argituko dizugu. 2020, 2021 eta 2022ko epe eta egonkortze prozesuarekin gertatu dana. Osakidetzako zuzendaritzak alde bakarrez oinarri orokor batzuk idatzi zituen, non epe prozesu orokorra eta egonkortze prozesua batzen zituen. Osakidetzak azterketa bidezko oposizio lehiaketa deitu zuen 6.000 plazatan. 6.070 plaza horietatik 4.000 erritiro prozesuetatik zetozen, batez ere plantillatik. Baina beste 2.160 plaza egonkortu egin ziren Europako sententzia eta behin-behinekotasunaren abusuaren ondorioz. Bestalde, Europako epaien ondorioz merezimendu lehiaketa baterako deialdia egin zen, 1.560 plazatan non merituak bakarrik puntuatzen ziren. Osakidetzak alde bakarriz erabaki zuen prozesu guztietarako egonkortze prozesuetan erabilitako balorazio sistema aplikatzea. Hau da, Osakidetzan lan egiten zuten pertsonak osasun sistema nazionaletik zetozen pertsonak baino gehiago puntuatzea. Honen aurrean, Satxe erizainen sindikatuak auzitara jo zuen eta auzitegiek arrazoia eman ziren. Sententziak ebazten du Osakidetza, Osasun Zerbitzu Nazional eta gainerako administrazioen arteko puntuazio bereziak egonkortze prozesuetarako bakarrik balio duela, baina ez ohiko epeetan sartu behar diren plazetarako. Eta orain zer gertatzen da, galdetuko diozu zure buruari. Osakidetzak oinarriak berriz idatzi behar ditu eta bi baremazio landuko ditu. Bata administrazioen araberako puntuazio bereziarekin, hau da egonkortze prozesu eta bere lanpostuetarako, eta bestea epe amankomun eta beste lanpostuetako, non denek berdin puntuatuko dute. Egonkortze lanpostuetan 2.160 lanpostuko oposizio lehiaketa baterako deialdia egiten du Osakidetzak, eta ezberdin puntuatzen ditu. Osakidetzan, Osasun Sistema Nazionalean eta beste administrazio batzuetan egindako lan denbora. 3 aldiz gehiago puntuatuz osasun sistematik datozenei. Lehiaketa prozesuan gauza bera gertatzen da. 2.560 lanpostu horietan ezberdin puntuatzen da. Baina kontu, orain 6.000 lanpostuetatik erretiroaren emaitza diren 4.000 lanpostuetan denak berdin puntuatuko dute, bai Osakidetzatik, bai beste administraziotik datozen. Ebazten den lehen fasea egonkortze plazena izango da. Hau da, letra horiz dagoena, eta hau abenduaren 31 baino lehen izango da. Eta oposizio lehiaketan deitutako plaza baten esleipendu bazara oposizio lehiaketan agertzen diren plazen artean aukeratu ahal izango duzu. Lehiaketako bazara, lehiaketakoak diren plazen artean, eta bietatik esleipendu bazara oposizio lehiaketako plaza guztien artean aukeratu ahal izango duzu. Bigarren fasea epe orokorra izango da. 2025ko lehen hiruhilabetean zehar ebatziko da eta bertan herritarren emaitzetatik eratorri diren 4.000 plazak esleituko dira eta mundu guztia datorren tokitik datorrela berdin puntuatuko du. Zer gertatzen da egonkortzeko plazen lehen fasean eta besteetan plaza lortzen badugu? Osakidetzaren arabera jokoan zeuden egonkortze prozesuko plazen artean horiak diranak plaza lortu baduzu, dagokizun plazaz jabetu baino lehen jakingo duzu beste prozesuan plaza esleitu zaizun edo ez. Horrela bada, bata edo bestea aukeratu ahal izango duzu. Kontuz, zerrendak aldaketak handiak izango dute. Orain arte zure espektatibak izan direnak alda daitezke. Beste administrazio batzuetan lan egindako denbora duten pertsonen puntuazioa handitu egingo da, bigarren faseko esleipenetan. Hau da, prozesu komunetako plazatan. Beraz, informazio gehiago behar baduzu, hurbildu gure txokoetara eta atsegin handiz hartuko zaitu.